guztioi, Oriotik, Orion festa handia gaur, emakumeen garaipen historikoa ospatzeko. Baita ere Hondarribiak gizonezkoen estropada irabazi du gaur Donostian, joan zen urtean bezala, eta herriko festak izanik egun berezia, alardea dela eta bihar izango da harrera ofiziala. Gaur ordea egun historikoa da. Orion emakumeek lehen aldiz irabazi dute Kontxako estropada, Donostiako bandera asko 32 badira hemen, gizonek irabazitakoak, baina gaur emakumeek lortu dute balentria eta garaipen historikoa da hori. Eta gonbidatu asko gaurko honetan, hemen gure saioan eta barruan ere protagonista asko izango ditugu, Sara Gandara lankidearen eskutik. Herriko semea denez, arratsalde olenik eta bengo, Ibon Gaztañazpi. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, eguna luzea, egun zoragarria hori jotarrentzat emakumeen ikuspegitik. Gizonezkoek zerbait falta izan dute, pixkatxo txiki bat. Bueno, dobletea ez da posible izan, baina ikusi besterik ez dago, bueno, nola bizi duen herri honek, arraun egun bikaina bizi izan dugu Donostian ikusi ditugun estropadarekin, eta gaur nire bereziki gustora hemen gure ondoan, horrelako egun zainara batean, Hondarribitar bat dugulako, eta benetan diot, adiskidea, uretan kontrario izan dakoa, baina berarentzat ere, Hondarribia utzi eta ona etortzea, eta uste dut, ona dela. Zorretan gerituko gara berarekin. Ozer Tzaldai, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, Hondarribiko historikoa, Hondarribitarra, bilotzez berdea, baina orain lekition ari da, izuntza arraun elkartearekin, eta ongi gainera, lehen komentatu diogu, zuai ondo, Hondarribiaren garaipenaz gozatzen, Osertz eta lekitxarrekin egin beharrekoa ondo eginda, lasai. Bai, egia esan etxeko lanak ondo eginda, eta gaurko egunean Hondarribitar batentzat egun handia bada, hortikan gain, irabazten badu Kontxa, hondik arreago ez, eta orduan hori bizitzeko aukera izatea, uste dut, luxu badela. Eskerrik asko, hemen izateagaitik gurekin, Hondarribiaren presentzia hori sendotzeko eta indartzeko hori izango da bia puntua, 7:30 aldera hemen izango dira emakumeak, eta bien bitartean nolabait garaipen handi hori gizonen horturikoa azpimarratuko dugu, baina aldez aurretik Sara Gandara lankidea agurtuko dugu, bera udaletxean da, barruan, protagonistekin izango da gero. Arratsaldeon, Sara, ze moduz dena ongi antolatuta pentsatzen dute, harrera handi hau egiteko, hemengo garailei, Orioko erreginei, ezta? Dena behar bezala eta prest, arratsaldeon Mikel, Ibon eta geure gonbidatu berezia Osertz eta noski ikusentzule guztiak ere bai. Hementxe gaude, zuk ondo aipatu bezala, Orioko udaletxean, kanpoaldean sekulako barrun badago, jende ugari, hori kolorea nagusi, oraintxe bertan hemen, Anuska Esnal, alkatea etorri da, eta dena behar bezala prest, eta izan ere laster, 7 eta 7:30 aldera iritsiko dira neskak, eta eurekin hitz egiteko aukera izango dutea, nola ospatu duten goizean uretan lortutako balentria hori. Badakizu, Mikel, beti egiten dugulako gauza bera, nik paso eskatuko dizut, norbait aldamenean daukadanean. Ederkitzara, kontuz balearekin, gozetuta dago eta dirudienez. Hemen direla, hori joko emakumeak, etorri dira trenez eta txutxu trenean noski. Ez Euskotren trenean, Euskoten liga irabazi egin zuten, lege honez eta orantxe sartzen ari dira udaletxera, plaza beteta, eta zen momentu ederrak Ibon Gaztañazpi, hauek askotan ikusi dituzte hemen gizonak banderekin eta ospakizunekin, aurten Euskoten ligan irabazitakoak asko izan dira, bat izan ezik denak, baina gaurko hau berezia izango da haientzat eta herritar guztientzat. Hau beste zerbait da, Mikel. Aste honetan bertan Nadet Agirre eta Itxaso Azkonobitarekin hitz egiteko aukera izan du Euskal Telebistak, eta horixe esan digute urte osoan zehar bai, Euskotren ligan bandera bakarra galduta, astebukaero herria atzetik izan dute, herriaren babesik, zaleen babesik ez dute izan, baino aste honetan zerbait berezia sumatzen zutela, eta Kontxako Donostiako estropadak horixe baitu irutzen zait, oraindik beste ligak eta beste estropadek mugitzen dituzten zenbait mugitzen duela Donostiako estropadak. Bueno, bere alaziko daudeletxe barruko ekitaldia, eta Hondarribitarren festa biribiltzeko ikusi egingo dugu nola ospatuko duten, nola bizi izan duten momentu zoragarri hori bandera jaso, eta berriz ere saiatuko direla banderaren bila, garaipenen bila, azken sartu irtena beraz Hondarribiarren festarekin.
Lortu eta lortu, bai Hondarribiko gizonek eta baita ere Orioko emakume. Ez da giro, Osert, ze garrantzitsua den batasun hori ez da, herria, zaleak eta kirolaria, kasu honetan, arraunlaria. Hori arraun mundu honek modu berezi batean egiten du. Bai, nustut kirola berezia dela, kirola bezala, lotzen ditu herri baten nahia, herri baten kultura, ohiturak eta gauza asko lotzen ditu, ez? Eta, nik uste dut, traineroak irabazten duenean ez dut 13 horiek irabazten, esklubak irabazten, baizik herriak irabazten du, eta nik uste dut olako ospakizunetan agerian geratzen dela. Argazkia, beste klasiko bat, Ibon Gaztañazpi, oroitzapen onak izango dituzu, hau ikusita. Bai, hor ere protokolo bat izaten da, nola ez, behar bada goia jotzen du festak, bandera hartu, eta norbere herrian udaletxean atera, eta hartu bandera eta lortu diapa, hori hemendik gutxire ikusten dugu, baina herrira sartu autobusarekin, herriko txaranga, hemen alirona, herri bakoitzak ere bere beti-betiko kantak baditu, oraindik ere olioipurdiak jartzen dizkigutenak, hor orain, kolore danetako zinegotziak eta hortxe bat eginda, eta osertzek esan duenaren arira, irutzen da, azpitik hemen, herri sentimendua dagoela, eta arraunak horrelako ospakizunekin, horrelako egunetan, batez ere horixe adierazten duela, eta hau horrexen izla baino ustela. Eta herritarrak ez dira igualako zert, baina bai Hondarribia, bai Orio, modu berezian bizi dira hemen garaipenak, eta zergaitik ez dugu esango, porrotak ere bai, Ozer? Bai, nik uste dut ere porrotetik asko ikasten dela, eta orain ikusten dugun garaipen hau ez da aurten hasi, ez? Nik uste dut Orio urtea zaramazkila hor lan hona egiten, urtez urte jundira lan hori borobiltzen, eta azkenean, aurten ikusten dugu, zenbaitza lortzen ari dira, baina, argi dago hori proiektu baten ondorioa dela, eta lan handi baten emaitza. Dudari gabe, apaltasunez esan digute bai Naleta Agirre patroiak, bai Itziar Olasagastik ere, haiek hasi hamarkada oso bat eskailerak igotzen, beti igotzen, eta noiz helduko gara Donostiako bandera hartuta Alkoira, gaur helduko gara, irailak 8, 2019 urtean, bide ikaragarri luze eta gogorra burutu eta gero. Hori da, nik askotan esaten dut, zenbait pertsonen nortasun agirian, ogibidea arraunlari jarri beharko lukela, peliokeria badaino, 18-20 urte honexen zai, asko eta asko, une honexen zai, lortu behar dinat, eta azkenean iritsi. Hori batetik, eta gero esan, garaipen guztien atzetik badola Zapore mingotxik ere izaten dela. Kanpoan geratu direnak, hainbeste urtetan bidean geratu direnak, heltzen ez zirenak, familien sufrimendua, horre historia personal asko daude, eta benetan, mamitsuak eta zera dutenak, gai handia dutenak. Eta ulertu behar direnak, ordezko izatea horrelako egunetan, zein gogorra izaten den, entrenatzailearentzat, eskifaia erabakitzea ze gogorra den, zu entrenatzaile zaren neurrian, Ozer, baita zure arraunek artean ere oraingo estropadetan, edo herriko estropada, edo estropada garrantzitsu bat iristen denean, zenbat burua uste, zenbat kezka, ez? Bai, eta une gogorra izaten dira, zeren askotan, merituen gatikan, gaur egungo plantilla nahiko zabalak dira, eta aukerak daude, ez, traineruan 15 balukete, seguru 15 primerakoak egongo liratekela. Eta zen da, 13 eta patroia doazela, eta horren erabaki batzuk hartu behar dira, nik uste dut askotan ordezkoaren jarrerak adierazten duela talde horre daukan elkartasuna edo daukan ilusioa edo daukan indarra. Eta argi dago punteko traineru baten ordezko bat ikusten duzunean bere maila ematen eta alduena aportatzen traineruari naizta jakin kapuan geratuko dela, horrek asko adierazten dula. Dudari gabe. Eta azpimarratu behar dugu, Xanti Zabaleta demoraldi honetan Orioko plantillarekin egin duena, ez? Rotazioiek, ligan, kontxan ere bai, nolako lana egin duen, Ibon? Gauza askotan asmatu du, Xantik, zerrenda luzea litzateke, baina bat, zalantzari gabe, taldearen batasun, barne kohesio hori mantentzen. Mikel, liga osoan zehar larun batetik igandera, 4, 5 eta 6 aldaketa, ia azte bukaero eginez. Kontxan buruzari naiz, 14 nadetekin eta bi arraunlarik, guztira 16 arraunlarik parte hartu dute, eta hor Ozertzekin bat nator, azkenean langa jartzen du 14 garrenak, arek ze maila ematen duen, barruan doanak, ura nola baitek gainditu egin behar du, eta horrekin lotuta, azkenean, gaur egun hori ere irutzen aldatzen ari dela, leheno 13 zirenez, orain taldeak
17-18koak dira, eta guztiak meritu berdinekin naiz eta horrelako gunetan arraunik egin ez. Hemen da momentua. Benito Lertxundi entzuten dugu, eta hortxe da Nadetagirre patroia. Herriari, Orioko herriari, emakumeek irabazitako Donostiako lehen bandera eskaintzera. Hor da momentua, Jaun Andreok. Garaipen ikaragarria, Oriok errelebo hartu dio, Pasaido Olibaneko taldeari, 5 urtez bata bestearen atzetik garaipena lortzen, eta begira zen momentu handia, Ibon Gaztañazpi. Zer den, neu ere ukitu egiten naiz, Horra ateratzea lehen esan duguna, bizitza osoako ametsa osertek ere jakingo du, zer den, zenbat porroka egin behar den, herriko udaletxeratera eta bandera hori aztintzera. Horra, olazara. Zen momentu ederrak, Ibon, eta oser. Bai, egia esan. Oroitzapen onak dituzuzuk ere. Zorionez askotan bizi izan duzu hori. Bai, pena da arraunlari guztiek ez bizitzea olako aukera, uste dut urtero traineru batek irabaziko balu, arraunetako polita izango zela bizitzeko, baina, bueno, hori ezin izaten da, eta nahiko kapritxosoa izaten da, bandera hau irabazteko, gauz asko inbar dira ondo, eta ez dago inoren esku, taldeak dena nahi dute, baina gutxien esku dago hori, eta, bueno, uste dut, hauek, bizitzen da den bezala, bere lehengo aldiz, une zoragarriak. Hortxe ari dira, banaka bandera hartu eta aztindu, gazteekin eta familia osoarentzat, herri osoarentzat. Hori da, inguruko entzatera omenaldia, eta hor iruditzen zait askotan gertatzen dela, bandera hartu, eta minutu erdiren bat edo minutua, egongo litzatekela arraunlari bakoitza, ez askatu nahi bandera. Begira, makorik ez da faltako, gene. Ergarria denez, familia, hauzokoak, momentu benetan bereziak dira. Nerea Badiola. Garrokarra. Lanak ere bai batzu. Lan pixka bat bandera astintzen. Ez da txantxetakoa. Hori neuk ezaten dut eta ea osertzek bai ezatzen duen. Tira egiten duela, zer? Bai, pixua daka, ez da bandera normal hartzekotan hartzen zu bandera normal bat dezela eta muturrutik heltzen badezu, bera doa eta indarra barra. Bueno, Sara Gandara lankidea hortxe dugu, eta protagonistak inguruan dituenean, izango dugu aukera banaka, batzuk imeintzat hitz egiteko. Hauentzat, denentzat, lehenengoa da, baina Biki Piñeiro nentzatez, Biki Piñeiro Galiziararentzat, 6garrena, ederra da hori. Bestia garaipena, orain normaltasunez ikusten dugu, baina plaza beteta gizonek irabazi balute bezala, Eta hau handala zenbait urte, hemen herri honetan, etzen horrela izango, eta horrek ikusten da, pausoak eta aurrera bide. Beste kirolekin konparatuta, ez dakit ados izango zareten, baina emakumeen arraunketak pausu erraldoiak eman ditu azken urte hauetan. Presentzia, nolabait bateratze hori herriarekin, hor momentu oso onak eta aurrera pausu ikaragarriak eman dira. Eta nola ez, Ibon, esan duzu ze harrera ona, herriak, emakume hauek aurten egin dutena, Euskotren Ligan, estropada bat izan ezik beste denak irabazita, Kontxan, gaur Orioko emakume, Kontxan eman duten erakustaldia, historiarako erakustaldia izango da. Hasi eta buka kontrolpean izan bai dute dena, aurkariak sufritu egin du, Arrau Lagunak lehen kale horretatik, baina Oriok hasi eta buka menpean izan du, errenta ona zuen, baina gaur hori biderkatu egin dute. Nen uste dut eta Itziar Olazagaztik goizan esan dio Sara Gandarari, urte hasieran gogoratzen ginen San Juan Darrak eta Bateleren itzal hori eta bar, eta azkeneko hilabete terdian edo udarak aurrera egin ala eta traineru honek, ontzi honek erakutsi duen mailarekin, konparagarriak beti izango dira, baina inolako lotxari gabe, Bateleren ondoan edo Bateleren lekuko hartzeko moduko garaipenak
zenbakiak eta diferentziak lortu dituela, esate baterako, Mikel, gaur bertan. Gaur bertan, bigarrenari, Donostia Arraun Lagunaki, 28 eta 84. Ia minutu erdi, bigarrenari. Bi egunetako lana kontuan hartuz, ezta? Gaurkoan bigarren Hondarribia izan da eta tartea benetan 17 segundukoa. Donostiarari 22, gu Arrauni ere 22 eta euneneko batzuk gehiago. Oso abantaila handiak eta horrek esan nahi du izugarrizko lana egin dutela. Bueno, uste du Leire Alcalá dela ez, bizkarrez ez ondo konturatu. Honentzat ere nik uste dut aipamen berezia, alde batetik Ibaikarekin, bigarren da hirugarren izan delako askotan, eta orain Oriora etorri eta begira zen momentu paregabea, ez da? Mikel, Ibon. Zara, hitza eskatu dugu, aurrera Nerea Zara. Badiola, zoriona. Eskerrik asko, mi esker. Bueno, nola ospatu dozue, goizan lortutako balentria hori? Ba, kriston ondo, bera, estropari jagutzako kristona izan daz, osea, hortixik hasiga ja disfrutaten, gero junga zarrote gire, kamioi baten etorriga, eta hon ba, celebrazio ikustazioen monen herri guzti betetara, eta inkreiblide. Egia da, ia 7 segundoko errenta pasen dutela, ez dakit urduri ekin diozun estropadari, dudekin. Ez, dudak ez, gu bai gixen temporada guztinen jako lanaz algendunela irabazi, baina ez izafixa inoiz. Betian kaldurrin eta 6 segundo eta berri zentezima erosin. Eta nahi gendun demostra gexe aldouela eta ongo estroparia zamaitzia gozamen bat izan da. Eta demostratu duzu. Bai, temporadio lan amaitzi askotan izizu amatxu, eta demostrarau 6 segundu baino gehiago algendunela eta on disfrutatik gatzen da. Ze zapore dauka bandera honek Nerea Badiolaren zat? Joe asko, atzain arraulai batentzako hauxera meti, os amestezune eta aztezazen eri txikitxaztik alebinetatik bateletatik, nautxia ikustezu eta trainoen sartzezazen ja ez dut zaten ixe. Eta askotan, suposatzen dut imaginatu duzuela zeuen burua, balkoi honetan, ez da, igual, gulapi urte mutiak ikusi genituen hemen, San Juan Darrak nagusi izan dira azken 5 urteetan, Galizia nagusi ere bai, eta azkenean iritsi da Orioren urtea, esan genezake. Bai, eta neskak aurten 10 urte eta gero txiki ondala trainerun kiston iztoi xeukela. Olako temporada bat etxi inkreiblire, errixantzako, neskantzako eta banantzako. Eskerrik asko, gozatu. Zeuri, venga. Xanti Zabaleta, entrenatzailea Xanti Zabaleta ikusi dugulen, presidenteare bai Ibon Uegun, orain Iñaki Arostegi, horrezkari lanetan izaten den direktiboa, eta garaipen hau denentza da. Hor da Xanti berriro, basta bere tokian sartu, eta hortxe da, eskaintza, herritar guztientzat. Gizonek 32, emakumeek aurten lehenengoa, eta nolako garaipen handia gainera, erakustaldi latza eman eta gero Donostiako uretan, Ibon Gaztañazpi, hor balkoian bat eginik, garaile dena. Bakarren batek bandera bat bakarrik ikusiko du, beste asko, gauza asko gehiago ikusten ditugu, eta lehen esan dudana. Garaipena lehenbizikoa izateko, ze nagusitasunarekin, Mikel, lortu duten, eta ez dakipa. Ia itzi gabe, erakustaldi eman da, eta bateleren lekukoa duintasun osoarekin hartu duen taldea, eta beste kontu bat, aurrera begira jarrita ere, bueno, itxura batean, horrek ikusten da, gogoa, egitura eta baldintzak jarraitzeko ere. Bai, eta hemendik txalo bero bat baita ere, batelerentzat, izan ere, laugarren izan eta horrezko txandan sartu dira, eta orotara 6garrenak izan dira zailkapenean. Uste dut hitz batzuk egin behar dituela, Xanti Zabaleta prestatzaileak, eta arreta osoz entzungo dugu bere hitzalditxoa. Arratzaldeon zalekute, da mila esker hemenoteagatikan. Ibilbide oso luzea izan da hau, 10 urteko lan bat izan da. Proiektu honetan sartu nintzen hain dela 3 urte eta erdi gutxi gora bera. Orduan talde bat hartu nuen, eta aurrez aurre begiratu nuen taldea, ametsaz beteta ikusi nuen. Ametsak oso aberatzak, eta ametzoiek ziren banderak irabaztea, eta baita ere kontxa hemen izatea. Ibilbide oso luzia izan da, eta gogorra, 2006an ibil ginean kontxan, 3. bugatu genuen, goatzen ez 2017 urtean, itxaso txarra medio ziala eta hor kukildu ginen, baina ikasketa eharra egin genuen egun hartan. Herrian, mutilen taldea kriston estropada intzun da bandera ekarri zuen,
Eta gogoan dut gauza bat, bultzatu nahi unela niri lan egitea gogor, eta zan, mutia goian ziela bitarten bandera erakusten zaletu bai, tale guztia behien zegoen gora behira, eta osa balik ez. Eta amesten noiz hiloko zian balkoi horreta. Lanean jarraite genuen, gogor eta perseverantziz, desamorantzak, amorantzak, lanak, azterketak, ebila, elurra, eguzkila, entrenadoren bronkak, pixua ez dala, badala, baina lanen jarraite genuen gogor eta lehor askotan. Baina hor egon zian denak. Eta aurten aiatu da urtia, eta talde honek ahonditu egin da. Jakin du izan konpetitu. Eta ona hemen testidantza. Aupa Orio! Bueno, arratzalde hon danoi. Txantik izan dako... Hemen Nadez patroia, Nadez Agirre. Bueno, gutxi gehiago ezateko. Azkenen 10 urte dia, oain aiatu dia garaipena, baino gorra izan da bidia. Azkenen gure bai, taldeko gutxi gaude, lehenengo urtetik gaudenak, eta bueno, eskerrak eman, 10 urte hauetan gurekin da, ilusioakin da jardundian oie da nahi. Emakumezkon arraunagoan nahi da pixkat, salto bat ematen, eta hori joan, mutilak hainbeste garrantzi deken talde baten, gure tokila bihatzia kosta inda, baino nik uste lan handia indeula, ilusioakin, eta aurtengo taldea, zezan. Kiston temporada indeu, baino honen atzetik lan handia dago. Hortaz eskerrak nire taldekidea nahi, eta baita Xanti, Erki, Rafa, Bea, eta baita aipatu nahiko nuke, direktibak bai lan handia indula azken hortauetan. Aurten behaien ibilbidea bukatzea, baino hori, eskerrak, eta eskerrak baita ere zuei, honera etortzegatik hau danona da. Eta hori, aupa Orio! Bihotzetik esan dakoak, Ibon! Barrutik ateratzen direna. Bihotz, hori da. Eta ez da erresa. Barnetik. Hoituta ez dagonarentzat mikrofono hartu eta horrela zuzentzea. Herritarren aurrean, ez da erresa. Gogo aldut orain, igoera lortuta gero zertzek herri osoa nola jarri zuenan abesten joan zen urtean, ze momentu ederrak diren, ez? Bai, bereziak, eta askotan ez da kasu prestatuta eta barrutik ateratzen diren hitzak dira, hau da, azkenean bihotzak hitz egiten du eta uste dut adierazgarri dira eta hori dira politenak eta aberatsenak. Mikel, Ibon. Bai, erkiziare bertsoak kantatzeko alda. Momentu bat zara. Gauza ikusgarria dugu Kontxako baian, gure neskak zarturik olatu gainean, bandera harturikan hain modu honian. Ez dira alperri jardun gaur arte lanian. Merezi dute eta atera horrua, guztia eman dute jotatu narrua, bandera paultzikora pagendun gogua, lehorreti baziran bibata txalua. Doño ere, aproposa, ongi aukeratua, Ibon. Balearena, eta badaki nola bukatu behar den. Badaki, 21 garrenarekin. Hau horrela ez bada jendeari galde,
Ederra, eta unkigarria. Zara Galdara hitza eskatuz genuen, aurrera lankide. Bueno, itxaso askonobietarekin daukat zita eskatuta, atzera eta aurrera gabiltza, ez dakit hitz egiterik izango dugu, nik uste baietz, tartetxo batean bai behintzat. Zer mauzade? Emozionatuta oso. Asimilatuta? Asimilatuta, oantxe asimilatzia egitea zatien egalimezu. Bazkaitan eginean da, hau posible hotea, ez genuen sinisten ningen una. Eta ez bakarrik gaurkoa, aizu, denboraldi bikaina izan da, liga eta dena. Bai, dana. Egia esan, denboraldi zoragarria egin dugu, amentxetakoa. Eta azkenean, hori, gure txikitatiak haun ilusio honek, onta eman gaitu eta oso guztan gaude. Eta suposatzot horrek oioi purdua jarriko dizula, Bai, ja, negar malkotan egin ala esan dugu, elmugara iristen eginean bezala beraz, gainuntzeko guzti ja, zugarria. Gozatu! Eskerrik asko. Emozioz beteriko momentuak, Itziar Olasagastiren hitzak ere bai, eta familia osoarentzat, aita ere beti argazkilari lanetan, eta gaur zorionez agurtu izan du Donostian, eta ze momentu ederra, ze momentu politak. Benito Lertzundi bera ere, ikusi ez dugu, ikusi baina seguru hori izango dela barruan. Eta hortxe dira protagonista, kirolariak. Dana kantari! Barik, bai ikusi dut, Mikel, Benito, hemendik pista derra daukateta. Ze momentu ederra, unkigarria benetan, Benito Lertxundik bihotzetik pentsatu eta prestatutako abestia, eta seguru presidente jaunaren bihotzera ere helduko direla hitz hauek. Arratsaldeon eta zorionak Ibon Nuegun, presidente jauna, ze moduz? Arratsaldeon, bai, eskerrik asko. Bueno, ikustezu ez, ikerrezko girua, eta danok unkituta, danok emozionauta, guretzak ere oso egun historikoa izan da gaurkoa, eta egia esan posestio batzen ez. Herria bat eginik beste behingoz Arraun Elkartearekin. Zer balio ikaragarria duen horrek, ez da, Ibon? Bai, alaxe da, hemen bakizu ze lotura dagoen Herria eta Arraun Elkarteekin, eta ikustezue plaza nola dagoen, jendia nola dagoen, haustozua gure zaletua gure bultzak egon da, bai neskakin, bai mutiakin, ja hostilatik hasi ginean gaurko eguna prestatzen, eta gaur egungua hitz gutxi, eta sentimendu asko, gesto asko, hitzonuan asko, eta hoi da, danok unkiturik, danok gustora, eta esan dizutena, egun historikoa eta egun handia hori otatzo.
emakumeek eginikoa ikaragarria. Denboraldi osoan Euskotren Ligan bat izan ezik beste denak barura. Euskadiko txapelketak, goren mailan, eta nolako errematea kontxan, batipat gaurko jardunaldian. Ohorezko txanda hori hasi eta buka, ez da, nola menperatu duten. Bai, alaxe da, egia da, ekainin buelta hortan, jende guztiak zertzion gu favorito nagusia ginela, baina hori demostratu inbertzan honetan, ez? Egia da, azkeneko 2-3 urtetan hortxe egon gehala, San Juanen atzetikan, zehose, ez dakit, behat puntakin zehose ikuitzen, baina egia esan da, inbeste urtetako lana, haren frutuak gaur egia jasotzen, ez? Egia da, udara ikaragarria juntzaigula, Euskotren Liga ere bai, lehenengo aldiz historien hori ondakau, kontxare bai, beraz, esate izutena, urte askoko lana, eta, hemen jende asko daka bere garantzia, bere kulpa, bere ardura, eta gaurkua oso unkigarria eta egietan oso emozionantia. Eta esan nahi berezia du, horrelako beste 32 badituzue, gizonezkoek irabazitakoak, baina herri honetako emakumeentzat honek balio ikaragarria du. Ez da kirol ikuspegitik, giza ikuspegitik, gizarte ikuspegitik, herrigintzari dagokionez honek esan nahi oso zabala du. Bai, alaxe da. Hemen bakizuen nola arrauna bizitzean, hemen pertsonan adenen jutea, adenean, eta batzuk esate odolare horia dakaula, zerratikan izango da, ez? Asko bizitzea ben arrauna, sentimentua da, kultura da, ez dakit, ezaguarri asko daka herri honentzako arrauna, ez? Eta, egia da, nesketan, esate zuten bezala, ez? 10 urte lanian, eta gaur jaso deula, aurrenengo lorpen haundia, agustuan bai jaso genuen Euskotren Liga, eta baino gaur guretzako ere bai esan beharra dago, esatezunak kontxare berezia dela, urte askotan, mutietan, ikeragarrekin gintu Donostialden, 32 bandera dazkagun mutiakin, lehenengoen eskakin, guretzako harreman handia eukideu historikoki kontxakin, eta aurrenekoa herrirak hartzean eskakine, oso harro, eta gure aldetikan, neska guzti zorion du, egia da ikaragarrizko konpromiso erakutzi dutela urtean zehar elkarteakin, bai Xanti, bai Erki, eta bai neska guztiak, eta pentsatet, merezi ondo merezitako lorpen badala, ez? Hori da, gizonezkoak ere, orantxe uste dut aipamen bat egiten ari dela, hain zuzen Nadet Agirre, zerbait falta izan da, hemen berdeen ordezkari ozertze aldai dugu, eta horixe falta izan da, baina datorren astean, ondo merezitako koroak pluralean biak izango dira, hementxe plaza honetan, udaletxe honetan izango dira. Hori emateo, ez, indikan, 15 puntuko margena dakau korona berreskuratzeko, baino, hoi da, berdeu bermoa, estropa txukun batitea, eta gero Corte Inglés, aber lortzen daunez. Egia da, ere bai, historikoa izango litzakela, ze aurreneko liga da hori ontzako, beti esate gure, bai, kontxak aztuazkazue, baina ligaik ez, da, ber, gai hori ere bai izango da. Hori ere bai, beraz, esate zut, historikoa, eta, gaur egia esan da, herri bakarra jungea aukerakin bi kontxa irabaztea, aukera realakin, bai emakumeak eta bai mutiak, neskak bandera karri deu, mutiak azkeneko segundaino borrokatu indeu, beraz, arreun berra dago, baina esan genezake, illa historia indeula, ikargaizko izango litzakela bi bandera menotia, eta bakarrikan gu bakarrikan dakuala hori kontatzia, ez? Hau ere ona da, ozertze etorri da gaur, eta eskertzen diogu Hondarribiarren ordezkari bezala, elkarrekin uretan aurkari, baina bestela elkarrekin zorionak ematen, ikusi dugu Salsamendi zoriontzen, Hondarribiarrak, seguru ozertzek ere, pozik zorionduko ditula Orioko emakumeak, ez da dudari gabe. Bai, noski, eta egia esan dizut, lehenengo aldia da beste omenaldi bat ikusten dudana, eta unkitzera itxi naiz. Jakin da, agian aririoak garela, baina azkenean ikusten duzunean, lan handi baten ondoren, olako garaipen bat lortzen dula, herri batek azken finean hori transmititzen du, eta neuztut arrauna maite duen guztiontzat, polita dela, eta unkitzera izten dela. Bestetik Ibon,
konpromiso asko izango dituzu eta bukatzeko zuentzat agintaldiaren amaieran erremate hau ere pentsa ezina, ez da? Bueno, ametxetan bai, seguru. Ametxetan askotan, baina errealitate bihurtzea handia da zuentzat, ez? Bai, ja 8 urte kumplitugu, bi legealdi. Bueno, egia esan da, klub hartu benun RC batian, bigarren mailan zeola, eta, bueno, 4 urte pasazian, berriz aurkeztu inginan, pentsatzen gendulako, bagen deukala zeo gehiago emateko, eta 8 urte egin ditugu, eta egia esan da, bueno, oso gustua gaude, pentsatze deu, bai elkartia, bai kirol arloan eta bestela goi mailako puntan uste deula eta hori zen helburua, ez? Pentsat hori merezi duen lekuan ustea eta zentzu hortan oso harro. Askotan ez dutana, gustatuko zaigu lekela guri, igualez kirole maitzatikan gu goratzea baizik eta, bueno, kapaz izateare bai, berriz ere beste legealdi polita datorrela eta transizio naturala eta normala egin deula eta bueno, berriz ere badaula jendia prest horiokin lan egiteko eta horio berriz ere aurreneko puntan ikusteko, ez? Ibon Uegun, eskerrik asko, sorionak, ondo prestatu hurrengo asteburuko estropadak eta harrerak ere bai. Mila esker! Eskerrik asko bai zuei. Eskerrik asko eta sorionak Orioko presidenteari eta guazen protagonista gehiago ekarriko ditu orain pantailetara. Ibon Gaztañazpiren eskutik Gorka Etxeberria arraunlari handiarekin hortxe dugu eta aurrera. Bai jauna hementxe daukago gure ondan Mikel Gorka Etxeberria besteak beste oso ertzaldaik oso ezagutzen duen arraunlaria. Bueno Gorka, arratsaldeon, Kontxako eguna ezinbestean hemen, zer iruditu zaizkizua gaurko estropadak? Arratsaldeon denoi. Azpimarratzeko nahi iruditu zait, pixkat gaur ikusi duen maila, ez? Bai emakumezko tandan eta gero bai mutilezkoetan. Nola bizi dan arrauna hemen, eta bueno, beste herritan ere bai, barruti Gorka. Bai, bueno, herri honetan bakigu hau erlegio gisa bizitzeala, beste gauzik ezto. Eta bueno, ikustea, ez? Hemen don ambienteekin nola muitxan gauza hemen. Emakumeak hasi eta buka nagusi. Gizonezkoen estorpa zeritu zaizu? Bueno, azkeneko urtetan nahi iruditu zait arlo danetatikan, maila aldetikan pixkat dana joala, ez? Emankizuna ikusten genitzanen zuri gaitu izute zenez, ez? Bai teknikoki, bai fizikoki eta bai psikologikoki itean pauso horiek, ez da? Eta gaur iruditu zait gehatu ala naharmenduta irabasteko dauden talde horietan atzetik handaon lan handi hori. Euskal Federazioan lanean segitzeko gogoz? Bai, bueno, gu hor gaude, laguntzeko hor gaude, eta bueno, pauso gai pizkat aurre ematen, eta bueno, a ber, ikusiko dugu, ze pasatzen. Ederki ba, Gorka, eskerrik asko, eta ospatu ondo. Eskerrik asko zuei. Eta Zara Galdarak ere baditu hor protagonistak, seguru orain elkarrizketa zortatxo egiteko aukera badugula. Zurea daitza, Zara? Leire Garate, bentxe, humore honez, arraulari lanak berari begira, lotxatuko da azkenian, Bueno, zoriona. Eskerrik asko. Ze sentsazio daukazu? Kristona, egiza zan disfrutaren dugu pia estropa dana, eta hau hori xon bizitzea pasada bada. Kriston, sentazio politzak eta increíble. Historia egin duzuela. Bai. Txapelketak, Kontxa, Liga. Pegarla en el Instagram, por favor. A ver. Bai, pasada, pena izan da mutiak ezin izan dutela lortu. A ver! Kapuiz. Bueno, baina, pia disfrutatu dugu eta hau da, bilatzen nahi ginala, pia denbora guaz, pia tilabete entrenatzen eta azkenean lortu dugu. Bai, urte asko izan dira, ez da, 10 urte luze, honen bila edo honen zai, eta hor kanpoaldean jendetan ikusteak. Bai, momentu txarrasko pasatu ditugu, onak ere bai, eta aurten izan da gure urtia, eta disfrutatzen nahi gera. Basei disfrutatzera, humoretsu zaudetela eta, gozatu? Eskerrik asko. Bueno, festaren garaia da. Ulertu egin behar da, kirolari batek hainbesteko lanak egin eta gero eta osert behar duela hau ere naturalki bizi behar dela, ez? Bai, justut garrantzitsua dela gozatzea eta ospatzea, ez? Eta ospatzea zai, kontziente izatea egin duten garaipenaz. Justut
hor urte oso bateko lana da, baina, nustu barrutikan emozio asko pasaituztela, eta Kontxa batez hori dauka. 3 egun dira, baina liga irabazteak posa ematen du, baina ikusten duzun zehozer da. Kontxak badauka bereztasun hori, bateko posa edo indar hori eta emozio hori eta emozionalki asko mugitzen zaituen jaraipen bada, irabaziz gero, eta nustu momentu hontan berai disfrutatzen daudela, eta orain da momentua baskatzeko eta hori dena kanporatzeko. Hor dagoen energia, indar guzti hori, indarrez beteta dagoen beste protagonista bat ere bai orain, Ibon Gaztañazpi lankidearen aldabelean, zurea daitza Ibon? Indarrez gainezka Mikel, lehentxeago osertzen ondoan, zeure ondoan, geure ondoan Ibon nuegun izan dugu, orain di presidentea, eta gauzak ziero aldatzen ez badira, hemendi gutxira, hori Arraun Elkarteko presidentea izango dena, aurkeztu behar dizugu, hautagai gisa, bakarremate futboletik ezagutuko du baino. Josu, hola, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Josu, okerrik ez bada Laster presidente, baina lehenbizikoa. Zer sentitzen duzu, hori otar batek zer sentitzen du gaur? Donostian izan, hona etorri, Kontxako bandera, zure barruak ez dakit, zer adierazten duen? Azteko tamen hori otarra izan behar dela hau sentitzeko. Hau kanpoko asko erokeri bat iritzea, baina guk gaur sentitzen duna gainetik dago, beste zerren gainetik dago. Eta posa, azkenen eskake aurre hartu dutelako, aurreneko bandera garri dutelako, mutilan apena izan da, horre ongea, arpegi jaman due, eta bueno, konformatu inberrin deun lanakin, baina nik uste danak lan hona iten nahi dira, eta hola, segitu behar dela. Ibo Nuegunen lekuko hartzeko, hautagai bakarra okerrik ez badez tapeste inor izango, nola zaude? Animoz, indarrez? Nola baite autobus handi honen kidearitza hartzeko pronto? Sobran dagoen bakarra animoa da. Gero beste guztia ikusiko dugu, ondo emango dugu noez, baina ikuste duguna da atzetik laguntzeko jende pila badaola, herria laguntzeko prest dago, etorri da bat eta beste behaiek gurekin ongo diala, eta hori da garrantzitsuna. Azkenen Ibonek eta hauek transizio natural baten emango duten alkarrekin, ikusiko dugu mutiletan ze pasatzen da, nesketan, baina gauza gehiagi aldatu gabe nik uste ditu nahi segidea ematia dauena, eta bide hortan goaz. Emakumeek lehenbiziko bandera, ez dakit behar den bezala baloratzen den hemen, zer iruditzen zaizu? Betikoa, gaur seguru ezetz, denborakin gehiago, behaiek garbi esan due, oain dela 10 urte hasitako borroka badau, banaka-banakatanak zoriondu berrekoa, hau oain dela 10 urte hasitzanetik gaur nadeteaino, eta demoakin baloratuko, aurretik dauzkagun Kontxa mutila guzti bezalaxe, normalen momentuan disfrutatzen delako, baino denborakin balore gehiago hartzen dulako. Azkeneko galderan errazetik, errazkeriatik joko dut, futboletik oso ezberdina ez da, hau? Bai, eta asko txuraz pintzat askoz garbigoa, sentimentu gehiago daukana, eta azkenen hemen zoze baldin bagea sentimentua da, eta hemen garbi ikusten da hori joko herria sentimentua dela, eta horrek balio du, gero baloia sartu ez sartu beste kontua da, baina hemen sentimentua da horretik daukana, eta ikusi ze polita dagoen gaur hau. Eskerrik asko, Josu, eta animo asko datozen urterako. Eskerrik asko zuei. Josu Eslaolaren hitzak eta asmoak, begirarolako festa, udaletxe barruan, dagoaz Sara Gandara lankidearekin, aurrera. Momentu honetan protagonistak hortze aurrean ikusten dituzue, hor argazkiak ateratzen bai daude, eta hementxe une honetan sekolako festa dago, Laster hitz egingo dugu Sandra Pineirorekin, eta oraintxe bertan etorriko da, oker ez banago. Ezin duzue imaginatu zen nolako sentsazioak eta sentipenak dauden hemen, eta Sandrarekin hitz egingo dugu oraintxe bertan. Sandra, parabéns. Zorionak. Eskerrik asko. Poco a poco ya vas aprendiendo algo de euskera. Poco a poco, sí. Para dentro de 2 añitos ya lo tengo controlado. ¿Qué tal tu año en Orio? Una barbaridad, una pasada y algo descomunal. O sea, de sensaciones, de momentos, de todo. De gente, de todo. Que entiendo que es difícil tomar la decisión, ¿no? De dejar Galicia, venir a un sitio que no conoces, a un equipo que no conoces. Sí, pero al final si tienes un objetivo, si tienes un sueño, pues tienes que tirarte de cabeza por él. Y si tienes que irte 1000 kilómetros lejos, lo haces. Y más con el apoyo de esta nueva familia que tengo y que no me siento sola en ningún momento tampoco. Que tu sueño se ha cumplido con creces, podemos decir. Liga, campeonatos, la Concha. Es que cualquiera sueña con ganar la Concha, entonces yo es como aún no me hago la idea, mañana cuando recapacite diré, hostia, ¿sabes? Perdona, diré, o sea, no te lo esperas en ningún momento y lo ves como algo inalcanzable y al final te das cuenta de que no hay nada inalcanzable. ¿De quién te acuerdas en estos momentos?
de todo. Al final, de lo que dejas, de lo nuevo que tienes, de todo lo que luchaste para estar aquí, de las compañías, de todo. A disfrutar, venga. Gracias. Mamá, te quiero. Bueno, besutxo bat ere bai. Familiarentzat, Galizia alduten familiarentzat, ze bizipenak emakume honek, eta ze bizipenak seguruelik, Ibon Gaztañazpiren ondoan dugun, Sarasua jaunak ere bai, aurrera! Bai jauna, lehentxeago, Ibonu egun, presidente izango den Josu Esnarola, eta presidente historikoetako bat, Iñaki Sarasua Orio Arraunketa Elkarteko presidentea, 1986-tik, 1984 bitartean. Iñaki, arratsaldeon, beste Kontxako bandera bat Oriora, ez dakit. Zu asko bizi eta ikusitako zara arraun munduan, Orion, zer iruditzen zaizu, hau guztia? Arro eta arro. Arro neskengatik lortu deu, tarte gehalako, eta arro mutilakin, kriston estropatirhaue, baloratu, induena, latza, eta minakin urren urten iteko, ja, preparatzen urren urtera, haber zein berden hori lortzeko aurren aitia. Presidente izan zinen garaietatik zenbat aldatu den, zenek izan behar zigun zizun, makume, Kontxako bandera irabazi, herriak nola sentitu hau? Sentitu beti izan du sentitu, baino asko aldatu da. Ez gara, 86ko historia eta ongoa, bi gauz desberdin dira, ez do konparaketik ez herrik. Ordune herria asko mugitzezan, asko launtzezun, baino beste mogu batea, eta hau kristona da. Gure ikuslen artean inork ez badak, ez dakit ez bada denetara joaten altzara, denetara ez bada, ia denetara. Alden getena. Baina hori da, sufritzeko afizioa, beti sufritzen. Egite esan, batek esango, hau nundik handa, baina palada bat ez tejo nire bizi guztin. Ni pelota nire nintzen, baina geho sartu nintzen, arraunea direkto sartu nintzen, da beti guztua, eta baina sufritzen. Aderki Iñaki, zorionak eta gozatu gaurko festa handi honekin. Egite esan urte asko konsegi desola, porque azkenen gure gauza honena hori jodakana da, urteak hunda horre otia pelean. Eta hori lortze duen bitarten, etorreko beharri ze irabazi, eta galdu irengoitugu, baina irabazi irengoitugu. Hori da. Eskerrik asko Iñaki. Bale, eskerrik asko zuei. Osertzalai, burruka jardutearen balioa, ez da? Segi da horrek, urte honak, urte ezain honak, baina beti lehian. Zuk hori Hondarribin ezagutu duzu, orain Lekeition ari zara, eta Lekeition ere hori goiti bera betetzen da, ez? Bai, gauzak asko azkar aldatzea eta asko aldatzea izaten da, eta kirolontan zeo zer garrantzitsu baldin bada pazientzia da. Uste dut helburuak lortu behar direla, baina gauzak ondo eginaz, eta horren bere ritmoa dauka, batzuk badakate gaitasuna, azkar zioiteko, agian beste filosofia bateatik aldutelako pausoiek aurrera eman, argi dago hemen urte betian ez dela ezer lortzen. Hemen lana urte askotako lana izan behar du, eta urte askotako lan honen ondorioa izaten da, eta borroka askoren ikasketa, ez? Uste dut, lehen aipatzen zen, Oriok galdu indutula, iaz, San Juanekin eta bere garai hortan, nola geratzen zen bigarren, hirugarren, eta ne ustut hor ikasi dula asko Oriok, eta horko ikasketak balio izan diola gaurkoan garaipena lortzeko. Zalantzari gabe, goazen Sara Galdara lankidearen gana, Nade eta Agirre patroiarekin dugu eta aurrera Sara. Nade eta Agirre, ez dakit. Nola zaude momentu honetan? Kriston guztua. Goizekoa kristona izan da, eta geho herria torreganen eske flipatu egin dugu. Mikroa hartu dozunean, esan dozu, 10 urte oso luze izan dira. Baina bideak eta esfortzuak merezi izan du, ez da? Bai, azkenen puntu honta iritsita merezi dula, baina gorra izan dela. Bueno, lehenago goizian esan dizut, negarre egin behar dadozu, egin lasai asko. Gaur, dana dago onartuta eta. Bueno, autobus eder batean, edo kamioi eder batean, hobe esan da etorri zaete, jendea, dana, zeuei begira ikusteak, horrek ze ematen dizu. Bai, etorregea kiston kamioien,
eta herriak oso ondo hartu gaitu, eta, bueno, azkenen hori joan asko bizia rauna, eta egia da, bueno, nezan detenen baita ere mikrofonotikan, gaude talde, osea, klub baten, bueno, mutilak garrantzia ondia dekena, baino, bueno, nik uste neskak aigala gure bidia egiten, baino bidiak egiteko, guke bai erakutzin berdeu, eta nik uste azkenen urte hauetan demostratzen nahi gehala, eta lan ondia egiten nahi gehala. Denboraldiaren hasieran sekulako arrakasta hau espero zenuten? Bueno, a ber, ez, hainbestekoa, ez, azkenen bai, bueno, talde polit bagenekin, eta lana oso ondo indeu, baino egia da, hau, osea, oandikan nik uste ez gala konstiente, eta, bueno, ja bilartikan aurrera, ja, hasiko geha pintatzen, ostra, kristona indeu. Horrek esan nahi du festak segituko duela, ez da? Bai, oan, ja, libre. Gozatu, Nadet, eskerrik asko, zoriona. Eskerrik asko. Zeirifarraldia, hori alaitasuna Nadet Agirrerena. Eta pozik izango dugu baita ere gure aurreko protagonista, Jose Araizperro, arraunlari aldia, Hondarribian ere ibilitakoa, garaipen aldia lortutakoa, baita Orion ere, Kontxan ere bai, orain herrikiroletan pentatloian ere, bere agintzuen atzo, zorionak aldez aurretik. Aurrera, Ibon Gaztainazpi, Josean Olaskoaga Aizperrorekin. Bai jauna, ametxe haukagu geure ondoan Aizperro. Zorionak, Mikel Olazabalen partez, pentatloiko finalera sartu zelako, ezinbestean egin beharreko galdera. Bihar amunean, zer moduz dago gorputz hori? Ondo, gustoa. Bueno, pixka belaunak eta gortuta, baina, bueno, gaurko egunakin, hori ja nik uste, bigarrengo zea baten utziko dula, ez? Ondo, oso ondo, gustoa. Eta gaur nola baitere beste ikuspegi batetik bizitzea tokatu zaizu, bikotekidezaren partetik, sufritu alduzu? Bai, bueno, sufritu bai asko, egia esan, bueno, pixka de emozio hori, beldurra ere bai, baina emozio hori ere bai, ikuste genuen eskutan zehola, eta, bueno, lan egin behar, baina, bueno, nik uste gaur induten lanakin, erakutsi dutela, bueno, gaur, ez dakit nola esan ez, nagusitasun handi bat. 2017an ez, baina aurrero, Oriok aurrez irabaztako Kontxako bandera denetan, hangoran, hemen betik, zaletu moduan, nola bizitzen da, zer ditu zaizu? Gila esango ditibon, guztua, presioi gabe, emozionatuta eta bestera batea, ez? Gozatu gehiago gaur bertan, nik uste hor balkoian zaudenean ezberdina dela, gaur gehiago apreziatzen zu, ez? Lehenu indako lanak, hain kontuatzea zer lan, ez? Hemen behian daun jandientzako. Ederki, Josean, eskerrik asko, prestatu pentatloia, finala, horrapuztuak ere badira, azkena ez eta lakoak, hasi gara entzuten, eta gozatu, gaurko jai handionek. Saiatu gea, venga, eskerrik asko. Irifartxu eta sasoiko, Josean Olaskoaga Aizperro, hau festa hau, herriko plazan, arrauntzale denak hemen, etxera joateko gogo handirik gabe, eta bagoaz, Zabal eta prestatzailearekin da, Sara Galdara lankidea, goazen udaletxera berriz. Korbata ederra, gainera dauka, garaipenagatik zorionak, zorionak berriz ere, Xanti. Eskerrik asko, Sara, eskerrik asko. Bapo, bazkaldu dozue, asimilatu dozue? Bai, aitzigirik ez, bazkaia oso ona izan da, giro oso honean, kojuntura erara zegoen, eta asko gozatu du, bazkaitan. Entzun zaituztegu mikroarekin, Nadetik eta zuri, 10 urte luze. Bai. Baina iritsi da. Ez dakita hainbesteko arrakasta espero zenuten aurtengo denboraldirako? Egia esan ez nuen espera hainbeste arrakasta ez. Ametsak baneuzkan ez, bageneuzkan ametsak, baina aurten lortutakoan ni pentsatzen oso zaila dela, berriz lortzea, lan itzela egin due, eta oso harro nago, ze bilatu talde bat langilea, ezik eta handia eman diet, asko entregatu die, eta horren ordainaz jaso duen aurten, oso gustora nago. Taldera batzuk iritsi berriak izan dira, ez dakit nola moldatu diren, nola moldatu zareten elkarbizitza horretan? Talde berrian sartu dian jende horrek bestuarioko filosofia irakurtzen jakin izan dute, eta hortik aurrea dana bidea oso erreza izan da. Izan da beti lana egin, sakrifizioa, entrega, errespetua elkarkidekin, eta beti amestu, ez? Eta ametsa horietan, azkenen lortu dugu garaipen handiak. Zer gehiago eskatu daiteke, Santi? Nik ez dut ezin dela gehiago eskatu, ez? Herriko gozamena jaso dugu, eskaini diogu gure
gure bandera guztiak herria berriz eman digue bere txaloak, zer gehiago nahi dugu, guztua. Ikusi izan, aurreko ostiralean, entrenamendu horretan, jende pilo bat gerturatu zela berotasuna emateko. Neronek ere harrituak genitu nintzen, eta iziragarria, ez da? Ni arraulari bezala hau izan bizi, eta azken urtetan, arraulari bezala, trenerun barrun ikustea, lanea zoazela, lanea ez, entrenatzea, bakizu zerrekazula horretikan, eta hor moian ikustea, olako jendea zure segidan itezuela, nola itezun lana daidanak, eta hauzpo hori sentitzea bizkarrean, da guztiz laguntzaia. Nori eskaintzen diozu? Nori eskaintzen diozu hau guztia, demoraldi hau guztia? Hau guztia hau ezken du jende askoi, baina, bueno, pixkanaka esango dut. Zaletuei, baita mezenazgoa posire iteuen nahi, klube behai, eta batipat, neskei. Eskerrik asko, Santi, gozatu, zoriona. Eskerrik asko. Ederki, bukatzeko garaiare gainean dugu. Eta aurrera! Bai jauna, zoragarria Mikel errematea eta naturaltasuna eta xalotasuna bestelakorik ez omendako gara. Nola etorri zaizkigun mutikozko horretan eskakozko batzuk hemen. Orioko bandera handi bat hartuta, posten gara, Euskal Herriko kostaldean, gazteak arraun grinaz eta arraun gogoz besterik baitatoz. Eguna, handia, zoragarria, zorionak, hori zorionak, Hondarribitarrari, eskerrik asko eta eskuminak berriro ere, oso zaldairi, eta ea Mikel, urrengo astean erremate egoki ematen diogun, aurtengo liga eta aurtengo arraun denboraldi ederroni. Eta bagoaz, zorionak Orio, eta beti bezala nola ez, gora traineru estropadak. Ondo bizi lagunok!